Gaur aurkeztera gatozkizuena da dagoeneko emakumearen etxea edo espazio edo izango da horren partaidetza prozesua abian jartzen dela, ez? Hori ez da atzo hasi izan gauza bat, honek izan du bilakaera bat, eta ja aurten partaidetza prozesu importante hori jarriko dugu martxan, azkenen proiektua errealitate bat izan dadin eta gauzatu ahal izateko, ezta? Hori lortzeko diseinatu da prozesua, parte hartze prozesu hori, beste hainbat partaidetza prozesuetan egiten den bezala, eta sortu dira 3 talde. Bat 2016 sortutako lantaldea, lantalde tekniko politikoa, leheno aipatu dudana, nun parte hartzen duten udal gobernuak, teknikariak eta oposizioko zinegotziak baita ere. Gero sortu da talde eragilea, mugimendu feministaren ordezkariak, emakume taldekoak, baita ere norbanakoak eta berdintasun teknikariak parte hartzen dutena. Talde eragile honetan ez dugu politikariak parte hartzen. Eta gero dago emakumeen gune irikia, interesa duen emakume orok osatzen dutena. Eta hemen interesgarriana da ahalik eta emakume gehienak parte hartzea. Berdin da adina, berdin da zaletasunak zein dian, interesak zein dian, emakume izaerari indarra emateko gune bada eta bakoitzak bere iritzia eta ahalik eta iritzi ezberdinenak izatea gune iriki horretan, ordun eta aberasgarriagoa egingo dute proiektua. Beraz, animatu nahi ditut Tolosa eta Tolosaldeko emakume guztiak parte hartzea gune iriki horretan. Prozesua burutuko da 2 bloke ezberdinetan. Lehenengoa izango da maiatza ekaina bitarte, egingo dira 5 saio, etxearen printzipioak, filosofiak, erabilera, helburua, lan ildoak eta definituko da. Iraila azaroan artean berriz egingo dira 3 edo 4 saio, antolamendua, zerbitzuak, ze baliabide ditugun, izena, etxearen izena bera eta bar zehazteko. Eta nabarmendu berriz ere, 2 bloke hauek emakumeen gune ireki horrekin hasiko dela, hasi eta baita ere bukaeran, amaieran izango da beste gune iriki bat. Asteazkenean maiatzak 23, emakumeen gune irikia beraz, arratsaldeko 7 udaleko areto nagusian. Eta ostegunean maiatzeak 24, talde eragileren bilera izango da 7, baita ere Tolosako udaletxean. Eta datorren maiatzak 30ean, bigarren bilera 7 Tolosako udaletxean. Ekainaren 6ean izango dugu talde eragilearen 3. bilera, eta azkenik ekainaren 13ean emakumeen gune irekiaren 2. bilera. Lortu dugu, emakume guztientzat topaleko izango den, emakumeen etxea izango dugu. Horrela, urteetan eskualdeko feministok egindako aldarrikapenak bere argia ikusiko du. Argi utzi nahi dugu azken urtea eta hilabetetan feminista hainbaten egin dugun lanaren emaitza dela hau. Berdintasun batzordeetan gure eskaera eginez, emakume batzarrak antolatuz, emakumeen etxeak zer den azaldu, sinadura bilketa eginez, beraz, zorionak emakume guztioi lan egiten gatik, prozesuanerako. Ilusio handiz ekingo diogu Tolosako udalak martxan jarritako duen parte hartzaile prozesuari. Hain zuzen, emakume dagokio gulako nolako etxea nahi dugun erabakitzea. Beraz, hemendik deia egin nahi diogu eskualdeko emakume asteazkenean abiatuko den prozesuan parte hartzaileen parte hartzera. Gu bertan egongo gara eta elkarrekin aniztasunean erabaki nahi dugu guretzat mugarri izango den emakumeen etxea.